Bueno, egia esan talde berria, proiektu berri bat eta jende berri asko eta bueno, aurre denboraldiko 6 aste horietan bueno, jokalari pila bat gurekin izan genituen, bigarren taldetikan ere bai gaztei ere aukera eman genien, azkenean guretzako ere bai erronka berri honetan jokalariak ezagutu, nesken futbola ere bai pixka bat ezagutu eta bueno, lan asko egiteko bidea eman zigun aurre denboraldiak eta genekigun denboraldia hasi horretara ondo iristen ginela, baina egia ere bai exigentea zela liga hasiera hori, batez ere lehenengo partidu hori, Osasunarekin genuelako taldeak lan bikaina egin du, ondo konpetitu dugu lehenengo 4 partidu hauetan, zentzu horretan Osasunaren aurka bakarri galdu dugu. Esan duguna jokalari berria, gazte jokalari pila bat, baina kanpotikan ere jokalari pila bat, ez? Jende euskalduna, Espainiatikan ere bai jokalari batzuk etorri zaizkigu, Kataluniatikan, eta zentzu horretan ere bai beraientzako hau dena berria da, eta horrez gain ere bai, gero, kanpotikan ere bai, Afrikar bat etorri zaigu, Adule etorri zaigu, beste bat etortzea dakagu, orduan zentzu horretan koktel guzti hori pixkat jartzea, egia esan ondo guaz lanian, oraindik garbi dagona da falta zaigula engranaje hori ondo jartzea, baina nik jokalariak beraiek pozik ikuste ditut. Egiten ari gean futbola ere bai nik uste polita dela, beraiek ere pozik ikusten dira zelaian, entrenamenduetan ere bai oso ondo entrenatzen ari dira, eta zentzu horretan iruditzen zaigu lana honek epe ertainera izango duela bere ordaina, ez? Zentzu horretan beraiek jokalariak entrenamenduetan eta ikusi dute ritmo handia, intentsitate handiko entrenamenduak, zentzu horretan exigentzi maila handia dago, ez? Eta baloirik gabe eskatzen diogun exigentzi hori handia da, ez? Partiduei ritmo altua jartzen diogu, bigarrengo zatietan aurkaria baino gehiago izaten ari gera partido guztietan, Osasunaren aurka oso berdindua izan zen 80 minutuak, baina beste 3 partiduetan bigarrengo zatiak gureak izan dira, ez? Orduan zentzu horretan aurkariari exigitzen diogu gure ritmo horretan jolastea eta kostatzen ari zaia aurkariei, ez? Gure ritmo hortan mantentzea partiduaren amaiera arte, ez? Orduan, hortik hasi, baloiarekin ere bai protagonistak izan nahi dugu, baloia izan nahi dugu, saiatzen gea baloiaren jabetza horrekin, ez? Aurkaria nekatu, baloia alde batetik bestera mugitu, eta sakontasuna bilatzen, eta zentzu horretan, gure etxeko partidua batez ere bigarrena ikusi zen baloia atzetikan, atezainetikan hasi eta aurreraino eramaten ere badakigula, eta zentzu horretan aukerak egin genitun ere bai partidu horretan, eta gure asmoa hori da, ez? Pixka bat aurkariak presio hori aurreratu nahi bali madu ere bai, gure ausartak izatea, baloiarekin atzetikan ausartak izatea, eta zentzu horretan taldea nik uste pixkana, ez? Ari dela mekanismo horiek eta pixka bat hartzen eta pozik gaude zentzu horretan.